Gernika Lumoko 4 ikastetxeek hilerriaren ingurua berritzen ari dira, 600 landare baino gehiagorekin. Zeber Altube, San Fidel ikastola, Batxiller Institutua eta La Merced ikastetxe Gernikarreko neskamutikoak dira hain zuzen. Gaur goizean, arbolak landatzen izan dira, San Fidel ikastolako neskamutikoak naiz eta behelaino haundia egon, beraien betekizuna burutuz izan dira Gernika Lumoko hilerri inguruan. Ekimen hau, aipatutako ikastetxekin batera, Gernika Lumoko ingurune saila dago lankidetzan. Ekitaldia keinu simboliko baino gehiago da. Udalaren ingurune saileko arduradunek adierazi dutenez, udalaren helburua, hilerriaren harresiaren 150 metroak inguratuko dituen eskai bat sortzea da. Baita ekialdeko aldean, 500 metro kuadroko triangelua 310 landarerekin marraztea ere. Eskaia harresiaren hegoaldean hasiko da landatzen. Bertan, 310 bat landare ipiniko baitira, 120 ereinotz, 100 gurbitz, 50 legeltxor eta 10 arbustu. Gero ekialdeko eta mendebaldeko aldeetan jarraituko da, eta 13 elorri beltz eta 25 basoko sagarrondo jarriko dira. 3 urtean eskaiak harresi osoa estaliko duelarik. Triangeluaren irudia 105 arbustuz, 85 legeltxorrez, 84 urritzez eta 26 zuandorrez osatuko da. Irudi honen ingurua, arbustuak eta legeltxorrak bezalako hosto iraunkorreko espeziekin burutuko da. Barruko aldea, urritzak eta zuandorrak bezalako hosto erorkorrak ipiniz. Gainera, triangeluaren barruan, aritza, lizarra, urkia edota gaztainondoak ipiniko dira, 6 zuaitz hain justu. Lehenengo hazia udalerriko ikasleen alegin eta konpromisotik atera da. Berauek aste honetan zehar, goizetan, naturan egiten diren jardunaldiez gozatzen baitute zuaitzak landatzen ikasiz eta bere inguruko espezie autoktonoak ezagutuz. Guzti hau, udal teknikoek lagunduta eta aholkuta egiten dutelarik.